auzoetako herritarron beharrei erantzuten dieten 250 proposamen zehatz aurkeztu ditugu. Proiektu sozial eta urbanistiko ugari landu ditugu, Bilboko emakume eta gizonen bizi kalitatea hobetzeko. Auzoen ahotsa udalera eramango dugu, orain artean bezala. Zentzu horretan, EH Bildu da auzoen berme bakarra udalean. Izan ere, orain diotenek auzoen alde lan egingo dutela, dira injustu, auzoetan hobekuntzak egiteko aurrekontua 157 murriztu dutenak 2007tik gaurdaino. Horixe da errealitatea, tristea eta ez besterik. Gu ez goaz auzoetara paseatzera, argazkiak ateratzera edota 4 urtean kontsultatuko ez dugun koaderno batean oharrak hartzera. EH Bildu ez doa auzoetara, EH Bildu auzoetan dagoelako. Gu ez goaz auzoetara, gu auzoak gara. Auzoetan antolatuak gaude eskurik esku lan egiten dugu, auzo bakoitzeko elkarte eta mugimenduekin. Eta ondo baino hobeto dakigu zeintzuk diren auzo bakoitzaren beharrak, gure beharrak ere badirelako. Hala, auzo bakoitzeko emakume eta gizonen behar izanei erantzuteko, 250 proposamen zehatz aurkeztu ditugu. Berriro diogu, 250 proposamen dauzkagu Bilboko auzo guztietarako. Horietako batzuk sozialagoak dira, Iralako plaza soziala kasu. Proiektu horrek hutsik dauden eraikin industrialen zaharberritzea dakar, funtzio sozial eta ekonomikoarekin batera, eremu horretan beharrezkoak direnak. Halaber, San Francisco eta Zabalan zehazki, pobretzeari, langabeziari eta bazterkeriari aurre egiteko plan bat ere mahai gainean jarri dugu. Irisgarritasuna bermatzeko proiektuak ere aurkeztu ditugu. Egun, oraindik arazo handia baita Bilboko hainbat eremutan. Hori hala, sarbide mekanizatuak egitea proposatzen dugu, besteak beste, Arangoitin, Betolazan, Artatzun eta Zorrotzako grupo jardinen eta grupo amistaden. Horrez gain, igogailuak egitea planteatzen dugu Claudio Gaiastegin, Miribilla Zazpikaleekin lotzeko, eta Olabeagako Montevideo etorbidean. Artxandako funikularrak tarteko geltoki bat ere behar du. Baita, metroko 3. bidea martxan egon bitartean, Otsarkoaga eta Boluetako metro geltokiarekin lotuko duen autobus zerbitzua ezartzea ere. Horrez gain, Zumalakarregi eta Solokoetxeko igogailuak udalaren esku jartzeko proposamena ere landu dugu. Baita, Iralako parte zaharraren berritze integrala eta Zurbiza gainerako auzoetara zabaltzeko eskakizuna ere. Kasillako eta Deustuko San Pedro plaza berritzeko proiektuak ere landu ditugu. Baita Santutxuko Basarrate eta San Inazioko Levante plazak zaharkituak herritarreon beharretara egokitzeko proiektuak ere. Bilbo Zaharra kalea oinezkoentzako bihurtzea planteatzen dugu. Artxandarako oinezkoentzako sarbide bat egitea eta Santutxuko Garabi plaza estaltzea. Baita hainbat auzotako pilotalekuak eta jolasguneak ere. Abuzun, udal bulegoa irekitzea ere beharrezkotzat jotzen dugu. Tramite guztiak auzoan bertan egin ahal izateko. Indautxuk auzoetxe bat behar duen bezala. Txurdinaga eta Otsarkoagarako kiroldegi berri bat egitea planteatzen dugu, Lozoño inguruan, eta ikasketa gela gehiago irekitzea ere ezinbestekoa da. Baita, ordutegiak zabaltzea ere. Zorrotzako Zazpilandan liburutegi bat irekitzeko ere eskatu dute bertokoek. Baita, Arangoitiko Gerriko Berdea luzatzea ere. Proposamen guztiek helburu berbera daukate. 35 urte luzez agintean izan den PNV-ek oso modu kostientean sorturiko abiadura 2ko edota 3ko Bilbo gainditzea. Eta Bilboko eta emakume eta gizonen bizi kalitatea hobetzea, edozein auzotan bizi badira ere. Horren bestez, auzoentzat bere biziko garrantzia du igandean EH Bildu indartuta ateratzea. EH Bilduk ahalik eta babes gehiena lortu behar du. Soilik horrela ziurtatuko baitugu auzoen ahots eta beharrek tokia izango dutela udalaren egunerokoan. Eta garrantzitsuagoa dena,
Horren zentzuzkoak eta egingarriak diren proiektu horiek bete egingo direla.